Gaur ikusi dezakezu bezala Iberdrolaren dorrearen ingurumarira etorri gara eta energiari lotuta bi mezu helarazi nahi dizkitzuegu. Lehendabiziko mezua Iberdrolarekin lotua dago, jakingo duzuen bezala gaur aurkeztu ditu Iberdrola taldeak aurkeztu ditu emaitzak 2022ko lehendabiziko 9 hilabetekoak eta jakingo duzuen bezala iragarri dituzte 3.104 milioi euroko irabaziak mozkinak izan dituztela. Guk salatu nahi dugu hau testu inguru oso zehatz batean datorrela. Testu inguru batean non Euskal Herrian, Euskal Herritarrak pobretze masibo baten aurrean aurkitzen ari garela eta pobretze masibo hau neurri handi batean energiaren itzelezko edo eskandaluzko prezioekin lotuta dagoen. Ez hori bakarrik, 100.000 herritar ditugu gure inguruan energia faktura handiak ordaindu ezinik dabiltzatenak. Eta guzti hau gutxi baliz, kontutan eduki behar da, gaur egun 100 euskal enpresaren bideragarritasuna, etorkizuna konprometitua dagoela energiaren prezio altuak direla medio. Testu inguru honetan iragarri ditu Iberdrolak bere irabazi 1.000 milionario hauek eta horregatik onartezina egiten zaigu. Onartezina neurri handi batean irabazi hauek hain justu ere kontsumitzaileen, hau da herritarren eta enpresen lepotik edo hauen bizkarrean egindako irabaziak direlako. Horregatik diogu beste behin esaten dugu energia sektorean esku hartze bat eman behar dela, botere publikoek eskua sartu behar dute, irabazi itzelezko hauek eta eskandaluzko hauei muga bat jartzeko, kotoa jartzeko. Noraino sartu behar da eskua? Oso simplea, guztiok dugun energia modu arrazoizko, prezio arrazoizko batean eskuratzeko eskubidea bermatu arte, hain zuzen ere horraino sartu behar da eskua.